Bueno, no es verdad que si acaso va a poner empieza a dibujar. Giroan dugu izaera galdu, sardinean ez da baina eretzen izango, azten den gauza oro bukaera bat du. Sardinean ere dagin gatoz hor plazara, ordua heldu zaigu gentzeko masara, gehiagik eri dena joan arren sutara, errautxetatik berriz berpiztuko gara. Carambolas parrandan neila bidorandi, parotina roputza begira bertatik, naiz mila kontra esan izan pertsona indi, ez ote dugu denok pixka bietatik, sardina erredarik gatoz hor plazara, ordua heldu zaigu gentzeko maskara, gehiagik eri dena joan arren sutara, errautxetatik berriz berpiztuko gara. Heldu da momentua lehensua pizteko, harria gainegarrez barrenak usteko, antzokia bateko giro besteko, unegi politena tegoia feizteko, sardina erredadik gatoz hor plazara, heldu da momentua kentzeko maskara, gehiagik eri dena joan arren sutara, errautxetatik berriz berpiztuko gara, errautxetatik berriz berpiztuko gara.
honetan da, gure zakinak lurperatu. Egingo dugu, bai, gaixua. Eta gure indartuaren nahiak jarraituz, gero, ospak egingo dugu. Hori! Guazen aurrera! Parkin lau, sardina bat lau! Salen porque ¿dónde van a salir? ¿Sabes por dónde van a salir? Creo que por aquí. Sí. Creo que por aquí, no sé. Bueno, sí, porque van a venir Y en el Arriaga hay un sitio para prensa. He estado antes. Sí, en el Arriaga es Y ahí tengo un amigo que me está esperando, además. Sí. Yeah. Enseña aquí entonces a grabar. Enseña aquí a grabar. Tenemos que grabar también tienen más medios ahora y por eso tienes que venir y Inauteritan genbiltzan, ume garaitan bezala, jantzi ditugu maskara, margotu dugu azala. Horregatik gabiltzanez, denak pospozik ez ala, bizitza ez da karnabal bat, naiz alabalitz osala. Gaurkoa ez dugu beraz, hileta kantu utxala, bizi dugu garai ilun, honek dakarren itzala. Suak indar bat duenez, indar bat unibertsala. Garai ilunak erreta, berriak piztu ditzala.
Etxaldietatik, sardina erredadin gatoz plazara. Ordua heldu zaigu kentzeko maskara. Gehiegi denak joanaren zutara. Errautxetatik berriz berpiztuko gara. Heldu zaigu lentsua pizteko, ariagan negarrez barrenak usteko, antzokia bateko giroa besteko, unea proposena deloia jizteko, sardina erredadin gatoz plazara, ordua heldu zaigu kentzeko maskara, gehiegi denak joanaren zutara, errautxetatik berriz berpiztuko gara. Errautxetatik berriz berpiztuko gara. Sí. Ya digo. Lo harán de verdad, ¿no?